zara kulturgintzan alor ezberdinetan. Eta behar bada gehiago ikusi zaitugulako beste jarduera eta ekimen batzutan, ez? Eta orain nolabait hemen zergatik gaude tartean hautxe dagoelako, ez da? Bai, oso lotua dago ere epeiakin batekin. Gurasogintzan hasi nintzenean, lehentasuna gure umeen heziketa eta hastea izan zen, orduan oso baldintzak kaskarrak dira horiek sorkuntzarako. Zure lehentasuna baldin bada, zure umeak heztea, ordutegia, bizimodua moldatu egin behar duzu, beraien behar izanetara. Eta ni euskararen langile autonomoa naiz, eta bestelako jateko ematen didaten lanek denbora gehiago hartu izan didate sorkuntzak baino. Hori dago alde batetik, gero beste alde batetik dago, uste dut garai hauetan asko pentsatu behar dugula, edo nik neu behintzat asko pentsatzen dudala, publikatzeak merezi duen edo noiz publikatu behar duzun edo orain den sasoia publikatzeko. Asko publikatzen dugu, baina ez daukagu irakurle nahikorik. Orduan argitaletxeentzat ahalegin handia da euskarazko liburu bat publikatzea. Euskal Herrian irakurtzen duenak batez ere beste hizkuntza batzuetan irakurtzen duelako. Euskaldunen artean irakurtzen dutenek ere nahiago dutelako beste hizkuntza batzuetan irakurri, beraz euskarazko literaturak behar ditu irakurle gehiago. Eta orduan nik asko pentsatzen dut publikatu edo ez, merezi duen eta gero ze ekarpen egiten diozu euskarazko literaturari. Hori ere uste dut egin beharreko galdera bat dela. Kasu honetan, nik pentsatu nuen asko hausnartu ostean, ekarpen bat egiten dio dela euskarazko literaturari antzerki generotik. Eta euskarazko antzerkiari ere bai. Bueno, hildako aurra gehien bat hortan zentratzen ari naiz, baina antzezlana idatzi poesia aldarrikatzeko. Bai, bueno, hori adibidez, Oiargilan eta Metrokuadroak eta beste Euskal Herriko antzerkigile eta jokalari askok badute. Poesia antzerkian erakusteko ohitura hori, eta askotan poemak eta poesia bera da antzezlan askoren oinarria. Ni ohartuta nago nire idazkeran oraindik behintzat ez dut saihesten edo ez dut saiestea lortzen lirikotasuna. Ziurrenik izango da poesia delako gehien irakurtzen dudana eta hurbilen sentitzen dudana eta gehien inarrosten nagoena. Orduan hori da, dekodetze prozesu bat izan beharko litzateke osotasunean, zure idazteko estiloa, zure idazteko modua, erabat liberatzea lirikotasun horretatik, ez? Autu egiten baldin baduzu, orain arte ez dut egin, eta ez dakit egingo dudan, baina nik uste izan beharko litzatekela ere kontatu nahi duzunaren baitan, baina egia da, batzuk agian hor dara magula aingura bezala, Bueno, aritua eta aditua zara eta ez bakarrik literaturan. Nik hau galdera behin baino gehiagotan egin dut eta zu bazara norbait honen inguruan hausnarketa egiteko. Nahiz eta zuk aipatu diguzun literatur ekoizpenaz eta irakurtzen den kopuruaz, elkarrizketaren hasieran hitz egin dugu, baino bada nolabait kultur ekoizpen baten zerbait fisikoa da honenean, badago halako industria bat, edo industria bat heldu daiteke, industria zentzurik honenean hartuta, ez? Eta zuk musika eta musikagintza oso gertukoa dezu ere, liburu gintzak oraindik ere eusten dio, ez? Formato fisikoari, industriari, banatzaileak, salmenta, musikagintzan hori galdu egin da, eta hor aldaketa handia eman da, ezta? Nola zuk dituzun lagun, ezagun eta esperientziatik nola bizi duzu? Bai, nik
nik faltan somatzen dudana da autoeraketa, autoantolakuntza gehiago euskarazko musikarien eta musikagintzan ari direnen artean. Iruditzen zait asko ari direla jokatzen, zehazki Estatu Batuetako multinazional batzuek markatzen ari diren bide horretatik. Datorren bezala onartu beharko bagenu bezala. Eta nik uste dut lortu behar ditugula eta pentsatu behar ditugula, edo pentsatu beharko lituzkete behintzat euskarazko kantagintzan eta musikagintzan ari direnak, elkarrekin tresnak eta baliabideak. Partekatu, sortu egin behar dituztela, ezin dugulako nire ustez onartu datorren guztia, datorren bezala horrela delako, esaten den bezala. Zergatik ez egin izokinarena, proba dezagun, egiturak sortuz, eta lehen esan dudan bezala, baliabideak partekatuz, irakurketa komunak eginez, falta dan gauza bat, zein da euskarazko musikagintzaren egoera gaur egun. Guk adibidez, Oiartzungo kantagiltza elkarte eta Oiartzungo udalarekin elkarlanean Hautseneak kanterri ikastaroa kanterri sortu dugu egitasmoa, oraingoz ikastaro formatoa daukana, baina gure helburua da euskarazko kantagintzaren inguruko hausnarketa askoz orokorrago bat egitea, eta zergatik bideak hastea elkarlanean bitartekoak, tresnak, baliabideak, egiturak sortzeko. Gaur egun euskarazko kantagintza izango da, euskaldun gehienenganaino iristen den kultura adierazpidea, baina zentzu horretan ahulenetarikoa da. Guk Euskal Idazleen elkartea daukagu, bertsozaleek badaukate elkarte oso potente bat, Euskal Herriko antzerkizaleen elkarteek ere badaukate berea, beste arte disiplinatan ere badago, baina musikagintzan ikusten duzu, eta badago musika bulegoa, baina hor daude musika beste hizkuntza batzuetan egiten dutenak, ere bai, musikarin beste hainbeste, baina euskarazkoan zer gertatzen da, zergatik ez dira kapaz euskarazko kantagintzan ari direnak elkartu eta irakurketa komun bat egin, eta baliabideak partekatu, tresnak partekatu, eta egiturak sortzeko adibidez. Nik hor bai somatzen dut falta handia. Gogo eta gehiago partekatzea, uste dute falta dela, eta horretarako bilguneak, elkarguneak, falta zaizkiola euskarazko kantagintzari. Gu kanterrin sortu nahi dugu bat, badugu ere musikariak ikastetxeetan, Euskal Herri osoan kudeatzen dugun programa bat, bai Nafarroako Gobernuko Hezkuntza Sailetik eta Araba Bizkaia eta Gipuzkoako Jaurlaritzako Hezkuntza Sailetik, eta gero Euskal Kultur Erakundearekin ari gara ere Lapurdi eta Nafarroa berean. Eta gure arteko azken bileran adibidez, ekainean egin genuen bileran, hori eztabaidagai eduki genuen adibidez, ezta? Hezkuntza lege berria dela eta ez dela, Araba Bizkaiko eta Gipuzkoako hezkuntza lege berria dela eta ez dela, baina ari ginen transmisioaz eta gaur egun belaunaldi berriek ze ezagutza eta ze harreman, ze bizipen duten euskarazko kantagintzarekiko, musikagintzarekiko, adostasun nahiko handia zegoen esateko gero eta gutxiago, gero eta ezagutza gutxiago dutela euskarazko kantagintzari buruz, ez gara ari 60ko hamarkada mitikoari buruz, gaur egun. Nor ari den euskaraz kantatzen, gero eta gutxiago dakitela, errepikatzen dituztela etengabe 3-4 izen nahiko ezaguna direnak, baina gero ez ezagutza oso handia dela, ez? Hori zuzenean dago lotua, hemendik 30 urtera euskarazko kantagintzak izango duen egoerarekin. Ezta? Zekao. Gero eta ezagutza gutxiago baldin badute belaunaldi berriak, gero eta itzalik ez dela izango. Ez da izango. Nor joango da euskarazko kantarien kontzertuetara?